Nire biblioteka zabaldu zutela eta ordutik aurrera adikto bat izan naizela. 11 urtekin Resala liburua irakurri nuela eta benetan flipatuta geratu nintzela. Eta, beti izan dudala zaletasun ikaragarria, ezta? Eta gauza bada, bizitzan beste gauza batzuk egiten direla, beste sasoi batzu daudela. Eta txikitan gogoratzen dut nuela nire idazle izango naiz, eta holakoak esaten dizkio nire buruari, baina gero, gazteagoan eta hola, esan behar dut, 18 urterekin izan nuela ministrate sasoian eta suerte handi bat, ezagutu nuelako pop banda, zuzenean, pop bandako partaide batzukin harreman estua izan duen, eta niretzat literatura zena, ordurateko niretzat literatura hori bihurtu zela, ikaragarriagoa oraindik, ezta? Vanguardia da, eta neukan, begien aurrean, itzela zen egiten zutena, eta nik horre alde batetik esaten dizut, literatura merezi dut, eta zera baina nik txikitu egin nintzen, ikusita jende gura, eta zegoen maila, nik behar dut gehiago ikasi, eta horre geratu zen gauza.